Urpremia. Itotzeko moduko beroa da gaur. Eta ni eguzki galdatan zelatan. Gustura harrapatuko nuke gerizpea. Bero egiten du, Eta ospa hemendik! Eban urrori, Gliserina. Bero honekin 8 putz usatzeak egarritu egin nau. Nola, zer da hau? Berriro esaten dizuet lagunak ez dagoela zertan kezkaturik. Baina ez daukagurik. Ez da tantarik ere. Zer gertatzen da urarekin? Lasai ez estutu. Lasaitu zaitezte gauza guztiek daukate azalpena. Bai, eta zein da honena? Oso erraza da, urik ez dagoenean lehortea dago. Bai, lehortea. Gureak egin du akabo. Baina putzua geratzen zaigu. Geldi! Inork ez du hemengo ura aukituko. Gure erreserba bakarra da eta larrialdi egoerak irauten duen bitartean aurreztu egin beharko dugu. Eta neurtu, jakintza zuen. 3 aste iraun dezakegu jangabe, baina 3 egun besterik ez urik gabe. Zorionik beroenak, Totolo. Ez dago zu bezalakorik jendea lasaitzeko. Iskan bila zabiltzan. Gogoratu nahi dizut, soilik arazo guztiak bere konponbidea duela. Aski da ura aurkitzea. Bai, baina nola? Ni badakit nola aurkitu ura, honesekin. Hurbilatzaileen makila da, ez du inoiz egiten, sentitu egiten du ura, erakarri egiten du ura. Makilarik jarraitu eta berak esango digun Hasi da ondagoen. dardarka, hementxe dago ura, zulatzea baino ez daukagu. Zorionak! Ara, besterik ez. Ei, gauza bat esan behar dizuet. Nire koltsoia zulatu duzue. Bai, nik beintzatenekien satorrek urezko koltsonetan lo egiten zutenik. Ez du inoiz utz egiten, Albertori zerbait otu zaio arazoa konpontzeko. Bai, pentsatzen aldu ba 8 putzak. Urik ez daukagulako bestela botila bat irekiko duen ospatzeko. Ea ba, esaiozu. Pentsatu dut euri zaparrada batek bakarrik salbatuko gaituela lehortetik. Odeirik ikusten duzu zeruan, 8 putz. Ez dut ikusten, baina gatzez betetako zuziri bat bidaltzen badugu urrutiko odeietara, behar bada. Ondo aterako dela uste duzu? Nitaz fio zara? Ez, eta horregatik galdetzen dizut. Ireki ondo begiak. Jauna, Volgaudin satelitea desagertu egin da kontrol taulatik. Zer nahi duzu, Eba? Ez zerk ez du funtzionatzen hemen. Beraz, zarki geratu alda. Galdezka etortzen badira, inork ez du ezer ikusi eta ez du ezer entzun. Eta gordezazue hori aletegian. Ez daukagurik, sua itzaltzen agortu dugu. Eta orain zer? Ez kaitezen kikildu, putzu berriak zulatuko ditugu. Eta gure artean bakarra dago horretaz arduratzeko gaitena. Hori egina dago lagunak. Baserriaren azken itxaropena zara, ura aurkitu behar duzu. Berehala itzuliko naiz. Ei, Zer? Ura rastorik ez? harria besterik ez. Ea bigarrengoan. Aizu, gure artean, ideia ona dela uste duzu? Egia esatea nahi duzu? Ez. Ideia bikaina da. Tira, gehitxo zulatu ote dudan irudipena daukat. Segi lanean! E? Eta ez azaleratu ura aurkitu arte! Ez daukagu gauza honik. Bai, behin gauzak okertzen hasten direnean, akabo. Orain zure txanda, Krug. Bai, horrela dela esango nuke. Eta liburua zuzen hartuko bazenu, Gliserina. Euria erakartzeko dantza. Benetan nondoa jotzear gaude. Tira, ez zaitez goibeldu.
Hain zuzen, ondoa jo dugula uste dugunean hasi behar da zulatzen. Zulatzea aipatu duzunez, non ote dabil Satori jauna. Trumoia! Salbatuta gaude, euria dator! Ura, badakit hemen dagoela, ziur nago hementxe dagoela ura. Ezin dut utxekin. Ez dut besterik aurkitu. Ura da behar duguna. Zertarako nahi dugu petrolio zikina, baina zergatik niri zer egintunik zigorran berezi izateko. Moises jauna, gutun ziurtatu bat dakarkit. Konderriko partzuergotik dator, eta ordaindu gabeko bi faktura kitatzeko ordainketa agindua da. Orduan lehortearen kontua ez da. Gezurra dena, zeken honek fakturak ordaindu ez zituelako moztu digute, ura. Tiranik, barregarria ez da. Saltzaizuen barregarria iruditzen. Begiratu zure ingurura. Barregarria iruditzen zaizu? Ur gehiago, ekarri gehiago, ur gehiago behar dut. Lasai, Moises, ez zaizuta urik faltako. Horrela ez, oso gaizki ari zarete, begiratu ondo, garbi daudela iruditzen zaizue? Ekarri hona ganorabakoak, nik erakutsiko dizuet nola garbitzen den. Hori data, Totolo. Aio! Otso putz nazkantean iribarrez, ikusiko duzu hoi! Bai! Meteoritoren bat erori alda. Ez zera utxirik ondo zaude, Moises? Bai, jontonago, lasaitasun pixka bat behar dut, lasaitzeko! Moises jauna, presako gutuna dakarkit zuretzat. Uraren ordainagiria. Zer? Lapurreta bizia da, hau! Kitxo, gaurtik aurrera leloa da, aurrez dezagun! Eta hasteko, iztera noa iturri nagusia denentzat! Etxalde honetan aurrerantzean ura neurtu egingo da! Gure kontuak gehiagizkoak dira, ura alferrik galtzen dugulako! Lixiba eta harrikoa egiteko aina izango duzuen, baina tanta bat gehiago ez! Egarri sakabatu nahi gaituzu, ala! Dendan daukazue ur minerala. Lotxagarria da, noraino iritsi behar dugu. Laster jakingo duzu erantzuna! Batzuetan galdera inozoak egiten ditut. Utzi hemen kanila guztiak! Gliserina, bat bakarra? Beti bezala maltzurkerietan, eban! Bidegabea da, irabat bidegabea. Nik erabakitzen du zer den bidezkoa, eta erabaki dut igerilekuko lanak geldizea nik esan arte! Igerilekuko lanak gelditu, gure ametsa izan data beti. Aski, bukatu da denbora! Bizkor, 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 azkarrago! Eta batipat lehortu ondo! Ura garestia da! Ezin dugu tantarik alferrik aldu! Lixiba egiteko ura dakarkizut, Marta! Aurreratu, aurreratu eta aurreratu! Horixe da leloa eta agindua! Aski da! Kokoteraino gaude! Moises gero eta zekeinagoa dago. Eta gero eta tiranoagoa. Eskarmentua merezi du. Ados zaudete? Ados gaude. Ados gaude. Aurki daitekeen sasi borrokalari trebeena arduratuko da horretaz. Eskertzen duzuen konfiantza, baina nik ez dut jada. Nahi zutaz ari, Sator jauna. Ah, Arrakasta izan nahi badugu, emaiogun min egingo dion lekuan. Denontzako iturri nagusian, baina horretarako gauza batzuk behar ditut. Ona hemen zerrenda. Hori egina dago. Ekintza garbia izango da. Zehatz mehatz azalduko dizuet dena. Inork behar aldu urik. Ur pixka bat? Ez, mila esker, Moises. Ura, krug? Ez. Primeran, kostata baina ulertu dute. Kale! Orain ikusiko duzu. Zerta hau? Ez daukate urik, ez da kanilarik ere. Nondik atera dute ordea ura. Oso arraroa da guztia.
Marta? Oh, kaixo, Moises. Ze moduz? Hain ezberdin zaude, hain erakargarria. Luzengaria. Ai! Aldegin du? Txaputz! Zatozona! Urrori nirea da, ezta? Niti ura lapurtzen nola jaina. Zer da hau? Iturri nagusi faltsua? Zuriotu zaizu hau, ezta? Zurio txoputz esan! Ez zaio berariotu, guriotu zaigu. Urrunegi joan zara urkontuarekin. Kokoteraino gaude. Kokoteraino bazaudete, zulatu bazeuek putzu bat eta utzi niri bakean. Horixe egingo dugu, Totolo. Ura denontzat. Aurkitu dut. Urberoa da. Urbero putzua bada, geizerra da. Ganorabako kaikua lakoa. Etxaldearen azpiko urbero galdara zulatu duzu. Estaltzazu ez zuloa agudo! Zinozoak, zerbait handiagoa behar duzue! Itxaron, niena izan handia! Bete-betekoa ematen du. Agian handitxoa, goazen? Zer, pozik egongo zarete, ezta? Azkenean lortu duzue zuen igerilekua. Orain konterriko guztiak datozela ona bainatzera. Bai, ideia bikaina da. Etxaldeko diru kontuak hobetzen lagunduko digu. Lagunduko ez digu ba. Ai, egunduko probetxua aterako diogu. Guk ere ordaindu egin behar dugu bainatzeko. Arautegi bat dago eta denek bete behar dute. Libratzen den bakarra Alberto da, berari otu zaiolako. Gai! Ez dakit igerian! Ez zenuen banaita egingo. Zer? Lagundu!